Joan zen azaroaren 10ean ezoiko udal batzarra ospatu zen udaletxean. Bertan jorratutako gaien artean garrantzitsu bat nabarmentzen da, ordenantza fiskalen aldaketa. Gai hau aho batez onartu zen, baita egutegi fiskalaren aldaketa ere. Alderdi guztiak ados jarri ziren eta biak onartu ziren azkenean. Ordenantza fiskalei dagokionez esan KPI-aren egoera 2% igoko dela. Zaborrak bestetik 10% eta ura azkenik 3,6. Udal batzarran mahai gainean jarri zen beste gaia maiatzaren 8/8/2010 errege lege dekretutik sortutako defizita murrizteko neurriak aplikatzeko Eudelen akordio proposamena. Soldaten jaitsierari dagokionean alderdi politikoak ez ziren ados jarri. Honetan alderdi sozialistak eta alderdi jeltzaleak baietz bozkatu zuten, eta azkenean gaia onartu zen. Izan ere, Udak eta Xabier Sasiainbarrenak ezetz bozkatu zuten, eta Ezker Abertzalea azkenik abstentu egin zen.